Kaixo artistak, hementxe gaude Cities Skylinesen. Ea jolas hau gustatzen zaizuen, 3 urte baino gehiago baldin badituzu, jolasteko aukera daukazu eta pilo bat ikasi alduzu. Hiri bat egin behar duzulako. Nik Cabo Manzana aukeratuko dut eta hiria Ñoñoski deituko da. Mapa gai bat jarriko diot eta aurrera! Beno, jada kargatu da, eta nik dana desblokeatuta nahi dudanez, dana horrela agertzen da, eta nola dena desblokeatuta. Beno, poliki-poliki azalduko dizuet, lasai, nola doan asunto. Beraz, lehenengo gauza kenduko dut, aurkezpena, eta musika ere kenduko dut espada. Beraz, jolasa hemen hasten da. Ikusten baduzue, mapa hortxe dago, konexio bat dago errepidean. Beraz, errepideak ere ikitzeko aukera dago, mota pilo bat dauden. Hementxe, etxeak, etxe txikia eta etxe handiak, denda txikia eta denda handiak, industria eta gero bulegoa. Bulegoak egiten dutena da industria ordezkatzea, baina kontua da bulegoetan nahi lan egiteko eskoletan eta institutuetan, eskoletan hemen eskolak eta institutuak daude, batez ere institutuak eta unibertsitateak egon behar dira, orduan hasieran poliki-poliki hasten da eta industria, baino ez da jartzen. Ze gauza gehiago, ze beharko da gero, industriarekin batera zaborra botatzekoa eta gero industria gai desberdinak daude. Basoak egiteko, egurra lortzeko, eta egurrarekin batera gero papera eta, papera, eta, kerespanago, papera eta egurra, gero portuak eta honekin lortzen dena da, portuen barazkiak eta gero ja animaliak jartzen dira eta horrekin haragia, gero mehatxaritza eta hemen barrua mineralak eta horiekin batera kristala, beira eta beira, kerespanago dana buruz daten nahi eta petrolioa. Petrolioa da petrolio gordina, baina gero horrekin ja petrolioa da gasolina eta plastiko. Orduan, dana nahaztuta gero, industria batzuk jarri aldira. Adibidez, okindegia eta okindegian behar da. Haragia, hortuko produktuak eta irina. Lehen ez dut esan irina. Orduan produktu aztuko, gero betikoa, ospitalak eta guzti jartzeko, osasuna egoteko, zubiltzaileak, zua ez egoteko, eta zua baldin badago kentzeko, eta polizia. Gero horrekin batera finantzieroa eta gauza asko zatzeko. Gero transporte garraio bidea, batez ere autobusa eta trena hasieran, eta parkeak, monumentuak eta guzti gero edifizio bereziak eta. Orduan, nola hasten da normalean asuntua? Behar duguna normalean da, alde batetik elektrizitatea eta bestetik ura eta ur beltzak botatzeko aukera. Orduan, ura jartzeko, normalean jartzen da, ura zurgatzeko makina bat, baina bestela jartzen badu barneko bat, jartzen da barnekoa eta guzti. Eta bestetik, sastarra botatzeko aukera bat. Orduan, falta zait ikustea, nora doan korrontea, baina ez dakit ikus daiteken, baina logikoa izango da, adibidez, hementxe. Jarriko dut, alde batetik, ura zurgatzeko aukera, eta bestetik, ur beltzak botatzeko beste aukera bat. Orduan, hori horrela jarrita, ura horrela, eta lotuta, eta gero horrekin, ikusiko dutera ea nola doan. Gero ze falta da elektrizitatea, eta noski, jartzea horre errepidea, Orduan, errepidea jarriko dugu. Normalan hemen honena da errepide simplea jartzea,
Baina hori, errepidea jartzeko trukorik onena hauze da. Lurrekoa jartzea. Eta agian hemen errotonda bat jarriko dut, orduan errotonda jartzeko trukoa beti da 7 eta 7. 7 eta 7, ezta? Eta orduan zelan egiten da, bihurgunea lotzen duzu. Bihurgunea, bihurgunea eta lotzen duzu, bihurgunea eta lotzen duzu. Ikusten? Eta hemendik jar daiteke errotonda, baina abian hobeto horrela eta horrela. Beraz, entzen da eta hau ja horrela egotzen da. Eta horrela errezagoa. Eta ja honekin errepideak sortzen ditugu eta logikoena da justo hementxe horrela industria ondo lotuta egotea eta gaina hemen jar dezakegu hiria eta etorkizunean hementxe beste zehoze. Baina horrela zelan egiten dugu, ja dena lotuta uzten dugu. Jartzen dugu errotondan horrela eta listo. Eta hau kendu dugu. Beraz, eraiki behar dugun lehena hiri bat, ezta, edifizio normalak. Orduan, hartzen dugu horrela, sortzen dugu etxea jartzeko mantzanak, eta hemen gauza bera, industria jartzeko kontua. Baina, kutsadura ez egoteko kontu zibili behar dugu horrela, ze etxuen nahi. Normalean hemen trukoloa da kuadrikula hauek erabiltzea. Beraz, jartzen dugu etxeak eta ja joango da asuntoa poliki sortzen. Hemen jarriko ditut horrela, dandana ez, eta ja aurrera, hori bai, tutuberiak. Lehen, elektrizitatea ez dago. Lehen ez dakitxerretik, aukerarik onena da elektrizitatea horrela jartzea. Lehenengo baizekoa jartzea eta poliki lotzea. Orduan, elektrizitatea lotzeko aukera nola egiten da? Hauekin, orduan jartzen dut horrela, eta horrela, hori bai, ea nola eraikitzen diren. Sortu behar ditut hementxe tutuberiak. Orduan, aurrezteko aukerarik onena hauze da beti. Eta horrela. Eta gero truko bat. Aurrekontuetan, errepideak minimoan jarri, ura batez ere ze urpilo bat erabiltzen delako, eta gero hor, ikusaldezu nola ja, aukera da joan. Gero hemen, industria lotuko dut. Normalean honena da hori ondo lotzea, beraz jarriko dut industria, eta poliki sortuko da. Zer gertatzen da elektrizitatearekin, ez dagoela ondo lotuta? Batzutan horrelakoa da elektrizitatearen, espaduzu ondo lotzen, beraz gero hortxe datuak daude. Orduan hemen momentuz inporta zaiguna da elektrizitatea eta ura, ezta? Eta biak ditugu, orduan primeran. Beraz, begiratu nola heltzen den jendea, ze interesgarri. Ikusten? Hau horrela lotuta daukatzen ideia da hiribide, avenida bat sortzea. Baina momentuz egingo dugu super simple, zuok ikusteko, eta begiratu. Gero hemen eskaera agertzen da. Eskaera da hori, etxeak egiteko eskaera, dendak egiteko eskaera eta industria. Orduan, hauek ere dendak eskatuko dituztenez, zer egingo dut? Gauza kurioso bat dit. Sortuko dut horrela. Dendak sortuko ditut horrela. Baina hobe, beti, ez.
Aber eskaera dagoen. Ikusten? Ez meniaz moda parke bat egitea. Orduan, harri polita hauek pena ematen dit kentzea. Orduan, gero jolas honetan mod bat dago, mod asko, eta adibidez hauze da mugitzeko moda. Bai, mod aukera. Orduan, hartzen ditut eta mugitzen ditut. Hori nahi baduzu ikusaldu zuen nola egin workshop Steam jarrita. Baina bestela, ez duzue behar eta ez mugitu eta listo. Ditu nola eraikitzen diren. Eta, momentuz hemen jartzen du dirua galtzen dugula, ezta? Horregatik sortu behar ditugu gehiago. Beraz, poliki jarriko da, baina horrela, hasten da irierekin, joñostiren hasieraia ikusita daukagu. Ze iruditu zaizu artistak? Gustatzen zaizue jolasa? Uste dut gutxi gora bera? Azaldu dudala. Urrengora arte eta gustatzen bazaizue, esaidazue